Kakamerke pirataren beldurrak. Kakamerke kapitainak pirata aurpegia dauka, piraten janskera darama, eta bakalau oihukatzen du piratek ohi duten legez. Tira, egiazko pirata dela. Kakamerkek ez zion beldurrik ezeri. Ez marrazoei, ez gauari, ez ekaitzei, ez da ekaitz gauetako marrazoei ere. Hain ausarta zenez, ez zuten iraungitako jogurtek ere izutzen. Eta nesken musuek ere ez? Ura zen ausartena. Duela gutxi, arrazoi jakinik gabe, kapitaina edozerengatik beldurtzen hasi zen. Oinetako gogorren eta kasakak ematen zion azkuraren beldur, garaiera txikiaren beldur, tripulazioaren txantxen beldur, beldurrak hartuta bizi zen, bere itzalaren beldur ere bazen. Kakamerkeren itsasontziak ikaragarri lazgarri zuen izena, eta ontzi mutil guztiak ziren oso astak irten beldurgarri eta krudelak. Egia esan, asko maite zuten haien kapitaina, baina inork ez zekien hori. Piratek ez baitute inoiz olakorik adierazten. Kakamerke horren izututa zegoela antzeman zutenean, lagundu egin behar ziotela erabaki zuten. Pentsatu, eta begi urdindun pirataren itsasontzira eramatea bururatu zitzaien. Haze laguntza, patxala, esan zuen Kakamerkek. Izan ere pirata hauek oso astak irtenak dira, eta pentsatze kontu hori ez da haien trebetasun nabariena. Kakamerke itsasontzi hartan bakarrik geratu zenean, pentsa zitekeena gertatu zen. Mamua agertu zitzaion, baina ez edozein mamu, ez? Agertu zitzaiona zen begi urdindun mamua! Oihukatu zuen mamuak. Kakamerkek bere izenari men eginez, ia praketan egin zuen. Izuaren izuaz geldi geratu zen. Mamua hurbiltzen ari zen, hurbiltzen. Eta pirata dardara bizian hasi zen, tximistargi urduri batek baino dardara handiagoaz. Jada beldurrari gehiago eutsi ezin zion unean, Kakamerke lasaitu egin zen eta pentsatu zuen. Aizu, baina nolatan? Mamuak ez baitira existitzen! Orduan, ozenki hau esaten hasi zen. Ez dira existitzen! Eta bapatean, mamua desagertu egin zen. Lasaitzea lortu zuenean, begien aurrean zerbait agertu zitzaion. Ikaragarri argala zen zerbait, kapa beltza soinean eta zuriska bera. Eta letagin erraldoiak zeuzkana. Vampiro bat! Oihukatzen zuen vampiroak, ahoa zabalik eta letaginak erakutsiz. Kakamerkeri ideiak ere dantzan hasi zitzaizkion, dardara betean. Eta vampiroa aurreratzen ari zitzaion, hurbiltzen, aurreratzen. Hain hurbil, ezen haren berakatz ikaragarria usaindu zezakeen. Kakamerke buruari eragiten hasi zen, itsaso zakarra dagoenean, itsasontziek izaten duten bezalako dardararekin. Vampiroak existitzen aldira? Ez dira existitzen! Ozenki hau esaten hasi zen. Ez dira existitzen! Eta bapatean, vampiroa desagertu egin zen. Kakamerke pentsatzen hasia zen, ea ikusten zuen ura guztia ez ote zen bere irudimenak sortutakoa, eta itsasontzi mamua esploratzea erabaki zuen. Baina horretan ari zela, kuskusero hutsa izateagatik, topo egin zuen erabat izugarria, beldurgarria, ikaragarri handia, erraldoia eta egundokoa zen, gizotxoarekin. Zaunka egin zuen ergela aurpegia zuen gizotxoak. Piztia ura itxusia zen, oso itxusia, benetan itxusia, eta okerrena, arkakusoz beteta zegoela, eta genio txarreko itxura zuela. Gizotxo txakurtxoa aurreratzen ari zitzaion, eta arkakusoak ere bai.
hain zegoen kakamerkeren gandik hurbil, ezen arkakuso batek behatz lodia ziztatu zion. Kapitaina pentsakor zegoen, baina oraingo honetan, irribarrea ezpainetaratu zitzaion. Ea, pentsa dezadan, une batez, gizotxoak existitzen aldira. Ez dira existitzen, ez dira existitzen, ez dira existitzen! Eta gizotxoa ezkutatu egin zen. Nekeak jota, pozarren eta beldurrak usatuta, kakamerkek lotara abiatzea erabaki zuen. Begi urdinak zeuzkan izara batekin atondu zuen ohea. Kapa beltz batekin estali zen, eta pelutxesko otxo bat besarkatuta lokartu zen. Gau hartatik aurrera, kakamerke kapitainak lo goxoa izan zuen, eta ez zuen inoiz gehiago beldurrik izan.